Omega maiztasuna duen dimentsio bakarreko osziladore harmoniko baten hasierako egoera ondorengoa dugu. Hau dugu, hasierako egoera daukagu batukaria n0tik infinitora, c ber n, psi n egizen funtzioan. Terekiko menpekotasunik ez daukagu hasierako egoera dugulako. Non psi n hauek, hemen txagertzen direnak osziladore harmonikoaren autofuntzioak diren, beraz, ja badaukagu Hamiltonen autofuntzioan garatuta hasierako egoera, eta hemen txagertzen den C hori, C komplexua den parametro bat dugu. Zein da sistemaren probabilitatea edozein T aldiunean hasierako egoeran egoteko? Beraz, zer esanik ez, denboraren funtzioan egoera hause aldatu egingo da, eta galdetzen digutena da zein den probabilitatea edozein T, beraz, T-ren funtzioan adieraztea probabilitatea daukagun egoera hasierako egoeran egoteko. Saiatu adierazpen itxia lortzen agertzen den eraiketak eginez. Bueno, lehenengo eta behin, eskatzen diguten probabilitate bat denez, T-ren funtzioan, beraz, aztertu beharko du, zein izango den, honek duen T-rekiko duen garapena, baina horretarako probabilitatea eskatzen digutenez egin behar izango duguna da lehenengo eta behin hau normalizatu. Gero, ez dakigu hau normalizaturik egongo den edo ez, hemen txagertzen den C parametro baten funtzioan, orokor bat izanik, orduan, ez da egongo normalizatuta, orduan, lehenengo eta behin normalizatu egingo dugu, eta horretarako jakin beharko dugu zein den honen norma. Beraz, kalkulatu beharko duguna izango da, hau, psi, biderkabura eskalarra, psi, hau da, kalkulatuko duguna. Beraz, horretarako egin beharko duguna izango da, jarriko dugu, hementxe daukagune adierazpenak, n0tik infinitora, c ber n, psi n, hau dugu lehenengo bat, eta gero daukagu bestaldetik bestea. Bueno, hemen batukarien indizea gero nahastuko zaizkigunez, orduan aldatuko dugu eta hemen bigarren honi m deituko diogu. 0tik infinitora, c ber m kasu honetan, psi m. Gero, hemen txagertzen diren konstante hauek, batukari hauek, biderkak eta eskala honetatik aterako ditugu, baina kontuan hartuko dugu, beraz, batukariak ateratzerakoan daukagu n eta m erekiko batukaria, 0tik infinitora doazenak, eta gero konstanteak biderketa honetatik ateratzerakoan, kontuan hartu behar dugu, hemen eskerrean dagoena ateratzen dena konplexu konjugatuarekin, eta gero eskubian dagoena normal ateratzen dela. Beraz, hori izango duguna da, C-ren konplexu konjugatua ber n, bider C ber m, eta gero geratzen zaizkigun biderkaketa eskalarra da psi n eta psi m-ren artekoa. Ez dugu zerta jakin behar zeintzuk diren osziladoren harmonikoaren autofuntzioak hementxe agertzen zaigun biderkaketa eskalar hori egiteko. Bakarrik kontuan hartu behar dugu, osziladore harmonikoaren autofuntzio betetzen duten ortonormalizazio arauak edo erlazioak. Eta kasu honetan, ortonormalak direnez hemen daukagu Kronekerren delta dugu. Horrek esan nahi du, bateko izango dugula n eta m berdinak direnean, eta bestela 0 izango dugula. Beraz, hemen txagertzen den batukari honetatik, bakarrik geratzen zaikuguna da n eta m berdinak direnekoak. Eta horrela izan da, geratzen zaiguna da, batukaria n0tik infinitora, claro, n eta m berdinak direnekoak, geratzen zaiguna, zeren konplexu konjugatua bider C egiterakoan, ordan zeren modularen karratua izango dugu, baina gero ber n, beraz, zeren moduluan ber bi n geratzen zaigu. Beraz, eta hause batekoa izango dugu, n eta m berdinak direnekoan. Beraz, hau da, geratzen zaigun batukaria, serie geometrikoa dugu, beraz, biderkagaia zeren balio absolutuaren ber bi dugu, beraz, lehenengo terminoa seriaren, lehenengo terminoa n berdin 0 dagokiona batekoa dugunez, orduan bat, zati, bat ken biderkagaia dugu. Zeren karratua. Baldin eta, hemen txagertzen den batukaria, konvergentea bada. Eta konvergentea izateko bete behar dana, da hori, zeren bete behar den baldintza, zeren balio absolutuaren karratua, bat
baino txikiagoa izatea. Hau da, bete behar den baldintza, hementxe dagoen uin funtzioa normalizatuta izateko, beraz hementxe dagoen uin funtzioa zentzu fisikoa eukitzeko. Hau da, bete behar den baldintza. Orduan, hau kontutan izanik, hementxe dagoen ja norma kalkulatu indugunez, orduan ja zuzenean, ondorio estatu indezakegu, zein den daukagun, normalizatuta daukagun uin funtzioa, eta normalizatuta daukagun hasierako uin funtzioa ondorengoa dugu. Hau badagoa norma, beraz, biderkatu egin behar dugu, gure uin funtzioa basati normaren erroarekin. Beraz, erro bat kentzeren modularen karratua, bider batukaria, zerotik infinitora, c ber n psi n dugu. Eta hau horrela izan da orduan emetik, guri eskatzen digute probabilitatea denboraren funtzioan, beraz, jakin beharko dugu lehenengo eta behin zein den daukagun egoera denboraren funtzioan, baina hau kalkulatzea oso erraza dugu, horretarako argi eduki behar duguna, baldin eta jakin badugu zein den daukagun hasierako egoera, orduan bere denboraren garapena kalkulatzeko ezinbestekoa dugu lehenengo eta behin garatu egin behar dugu hasierako egoera Hamilton-darren autofuntzioetan, baina hori badugu eginda. Hamilton-darren autofuntzioak hauetxek direlako. Eta hau izan da, orduan ja, Hamilton-darren autofuntzio bakoitzak duen denboraren garapena jakigunez zein den, horretarako bakarrik egin behar dugu, biderkatu egin behar dugu Hamilton-darren autofuntzio bakoitzak, berei dagokion esponentzialekin eber minus i, en esati h barra biderterekin egin behar dugunez orduan ja zuzenean, ja badakigu, era horretan, ja, atera dezakegu, zein den, egoera honi dagokion denboraren garapena. Beraz, horretarako, dugu normalizazio konstantea, lehenengo eta behin, batukaria, zerotik infinitora, c berren psi n eta psi n bakoitzari dagokion denboraren garapena, hause dugu, eber minusi n zati h barra bider t. Non hemen txagertzen den n hoiek, diren Hamilton-darren autofuntzioen, dimintxo bakarreko Hamilton-darren autofuntzioen autobalioak, hau da, bat biren, gehi n bider h barra omega. Non omega hori, ostiladura harmonikoaren maiztasuna den. Bueno, orduan ja badaukagu zein den uin funtzioen denboraren garapena, eta orain txeia probabilitatea kalkulatu behar dugu. Orduan, dugu egoera bat. Egoera hau denboraren funtzioan aldatzen da. Eskatzen digutena da zein den, edo zein te aldine baterako, egoera hause, hasierako egoera honetan egoteko probabilitatea. Probabilitate hori, hause dugu. Probabilitatea dugu, hemen txagertzen den biderkaketa hasierako egoera, eta edozein terekiko daukagun egoeren arteko biderkaketa eskalarraren moduluaren karratua dugu eskatzen diguten probabilitatea. Beraz, horretarako, egin behar izango duguna, da beraz, bi uin funtzioen arteko biderkaketa eskalarra. Bueno, horretarako, bi uin funtzioen arteko biderkaketa eskalarra egiterakoan, uin funtzio honen norma egiterakoan, egindakoaren berdina egin dezakegu, beraz, lehenengo eta behin, egingo duguna izango da, hasierako eta edozein aldiune batean daukagun bi uin funtzioen arteko biderkaketa eskalar. Horretarako, egin beharko duguna da, lehenengo jarri, uin funtzioen ordez hementxe daukagun garapena, deren funtzioen daukagun uin funtzioen ordez hementxe daukagun garapena, lehen uin funtzioen norma kalkulatzerakoan indiziaren izenak aldatuz, eta erraz ikur dezakegu, emetik ateratzen zaigun adierazpena, ondorengoa dela. Daukagu, normalizazio konstantetik datorkigune ekarpena lehenengo eta behin, gero bakarrik geratzen zaigu uin funtzioen arteko biderkaketa eskalarren ortonormalizazio arauak aplikatuz, bakarrik n-erekiko batukari bat geratzen zaigu, cn-eren modularen berbien izango dugu, gero, eta gero, bider, honetatik datorren beste fase honekin lotutako ekarpena dugu. Eber minus i n
zati h barra bider t. Bueno, hauze dugu beraz, daukagun biderkaketa eskalarra, baina hau pizka bat gehiago landu egin dezakegu eta horretarako hementxe n ordez jartzen badugu, berari dagokion adierazpena, esponentziala, geratzen zaigun esponentziala ondorengoa dugu. Eber minus i bider bat biren gehi n bider omega t. Beraz, hori kontutan izanik, orduan, biderkaketa eskalarra ondorengo adierazpena du. Bat ken zeren balio absolutuaren karratua. Hementxe agertzen n-ren independentea agertzen den ekarpena batukari honetatik ateratzen dugu, beraz, eber minus i bat biren omega t, eta gero daukagu batukaria n berdin 0tik infinitora zeren balio absoluta ber biene eber minus i n omega t. Eta ikusten dugunez, hementxe dagoen ekarpena hau, bai batukari hause baita beste serie geometriko bat daukagu, hementxe agertzen den ber n honengatik. Eta serie geometriko hori ondorengo eran ikus dezakegu, hementxe dagoen batukari hause beste era honetan jar dezakegu. Daukagu, zeren balio absolutuaren karratua, bider eber minus i omega t, dana ber n. No, beraz, hementxe agertzen den biderkagaia guzti hausi izango dugu kasu honetan. Eta berriro, lehenengo ekarpena n berdin 0, dagokion ekarpena batekoa dugunez, orduan honek ematen duen adierazpena hause dugu bat zati, bat ken biderkagaia, kasuetan biderkagaia, zeren balio absolutaren karratua eber minus i omega t izanik. Beraz, ja kalkulatu dugu, horregatik esaten zuten adierazpen itxiak lortzen, beraz hementxe agertzen ziren batukariak egiteko. Orduan, hau izan da, beraz, emaitza osoa, beraz, biderkaketa eskalarren emaitza izango dugu hau, bider guzti hause. Baina probabilitatea guzti horren modularen karratua dugu, beraz, hori da egingo duguna, oraintxe egingo dugu biderkaketa eskalarraren modularen karratua, azken finean, probabilitatea kalkulatzeko. Beraz, probabilitatea zera izango dugu. Hau, bider guzti honen modularen karratua izango dugu. Beraz, geratzen zaiguna da, bat, ken, zeren modularen karratua, karratu, zati, hau bider bere konplexu konjukatua. Horan daukagu, bat, ken, zeren balio absolutu karratu eber minus i omega t, bat, ken, zeren modularen karratua, eber i omega t. Hau pizka bat gehiago garatu indezakegu, hementxe agertzen den biderkaketak eginez. Horan daukagu, bat, ken, zeren modularen karratua, zati. Hementxe agertzen den biderkaketak egiten baditugu, orduan hasiko gara biderkaketak egiten, bat, ken, zeren modularen karratua, eber i omega t, minus, zeren modularen karratua, eber minus i omega t, gehi, zeren modularen karratua, ber lau. Beraz, hementxe agertzen den bi hauek batzerakoan, minus bi, zeren modularen karratua kosinu omega t dugu. Eta, beraz, azkenean, lortzen dugun probabilitatearen adierazpena ondorengoa dugu. Bat, ken, zeren modularen karratua, ber bi. Zati, bat, ken, bi, zeren modularen karratua, kosinu omega t, gehi, zeren modularen ber lau. Hau da beraz, eskatzen ziguten probabilitatea. Bueno, ondo dago konturatzea nola T0 egiten dugunean, espero genezaken probabilitatea bat izatea, ez? T0 denean hasierako goran dagoelako, eta hemen T0 egiten badugu, orduan, ikusten dugu nola zenbakitzailea eta zatitzailea berdinak direla, beraz probabilitatea bat ateratzen zaigula espero dugun bezala. Beraz, hau da eskatzen diguten probabilitatea.